Ikusentzuleok, adiskideok, lagunok, kongietorri, zemozate? Zemozate, hasi gea, Signalizen hirugarren saioa Tasio Zuduperen kanalean, noski. Eta aurreko bi saiok oso ondo jundia, eta hirugarrena, martxan dugu. Soinu proba, ez da hau, ezkin nabil... Soinu proba iten nahi naiz, ea gauzak ondo dauden... Bai, gauzak oso ondo daude, txata konprobatuko dugu. Bai, noski, eta aurrea lagunok. Bueno, gaur larun bata da, ez dakit jendea ikusteko moun izangoan, edo kalen ibilikoian hor nonbait. Baina, guk gure saio koskorra ingo dugu, eta geokok, Bueno, lagunok, Signaliz joko harrigarria eta bikaina dugu esku arten, Ibaiosen itzulpena, nola ez? Eta, beldur pixka pasagon duen, horreko saion, txantxak alde bate utzi ditu jokuak, eta gaur jarraitzeko asmotan gabiltz. Oso ondo etorri zaigu Ibaios horreotea, txaten, aurreko saiotan, eta gaur bakaso ez dugu izango, eta nik neukate berko ditut babak eltzetik lagunok. Langileak lehen arreta, bai... Ia ba ze maila emate duen gaur kontan. Bueno, pixu berri batea jetxi ginen, ez dakit -2 edola, mehatze inguru baten gaude, eta hemen Resident Evil totala gordetzeko eta hemen kaja, kutxa hontan zerbait ustea posible litzake, akaso. Baina nik uste gauzabek berritu gula, Gehatze alda lekuik? Leku bat dauko libre, mateunez. Edo batez. Eske bate ez eukitzea pixka delikatua. Igual konpontze espraia uste dugu, baukeu konpontze adabakik izango itegu, ez? Bai. Igual espraia utzingo eta. Ez dakit zein lagunok. Kaltetutako guneak bizkor gogortzen den poliuretano oinarridun apar edagarriz betetzeko spray pistola. Erabilera bakarrekoa. Osasuna... no jungea. Mekaben zotz. Kendu indet. Ostia. Neza oso ondo enteatzen, hautatu ikusi nahi dut bakarra ez da momentua ikusteko. Gautzen gode guri. Betikotasunaren plaka, bai, utzi lehikela, hori ingo, betikotasun plaka utzeko momentuz. Gabon, Ilargi! Ongi etorrei, zemouz! Bueno, hemen gabiltz. Dale, kaitza! Kaixo! Zemuzate, kaitza eta Ilargi! Bueno, pentsatzen nun, larun bata izan da. Akaso jendea etzala disponible hongo, baina azaldu zeate lagunok. Eneuzue bakarrik utzi beldur abentura hontan. Ostia, behitu hau jazea hundia dan, Hori horta iristen saiatuko gea. Akaso ja baduko giltza, eske naiz guatzen. Naiz guatzen nola utzi nun horrekon. Baina beldurtutan egon hori bai, ez guatzen naiz. Afaltzeko asmotan zu ikusten zuzenekun. Erki, ekaitza sexy, Ilargi, guapa. Bueno. Naiz guatzen, eske, karo, beldurtu eta zuzeneko egiten daula, nahi ahaztu intzaidana. Solairu hontan egon itzala bai, eta ikustet leku asko gurutza ditutela. Betu, blogs, hori itxia zen. Eta... Aupadek, kaixo, gabon, Ilargi, guapa. Oizate izu jendek, zer diozu? Erantzun. Gabon, hemen gabiltz. Eta hori horta joten saiateko naizia, ja bauketen giltza. Eske azuta auket. Azuta auket nundik noanen bilan. Baina hemen bromak, meka ben dios. Guazen azkar.
Ostia, nun nabil? Ostia, nun sartu naiz? Bera, jonber nun? Ah, ez dut ikusi ateik zionik ez ustokin. Kaben zotz. Kaixo, tekmi. Hori jaetzen irekita zeola atea giltza bazenulako. Ui. Kaban dios, ez dut ondo ikusten txata. Muitu enberdan momentu baten hau. Oen bai. Ez galdutazio. Hori jaetzen irekita zeola atea giltza bazenulako. Igual ez. Hori ja giltza beharretela zeharkatzeko. Eta hoendik ez neukela horre honitzen momentun. Orduan, esperantza auket, oain, eski giltza bat ikusietor, horretik. Ze giltza, ez dauket eta giltzaik. Bendioro, ez dauket giltzaik, flipa hoen dator. Puf, era bat galduta gaude. Era bat galduta gaude momentu honetan, eta esploratzea baino ez da gehatzen. Eta esplorazioa hemen oso arriskutsua. Asunto beltza lagunok. Bulta, dena merko dugu, hemenka. Ia ze aurkitza deun. Igual behiratu beratu baita azkenengoz Dios! Azkenengoz ze paper lortu nuen eo Sierpizkiren mapa vertikala izaren oharra Seigarren estazioko Jong irrati ofizialari Sierpinski, bai oso ondo Ostia hori zer da? Maiztasunak, bale, hau ikusi den duen hau korreta ho Bai, egon etzean tokita jun eske danetan egon naiz nik uste Ustezun nola danak urdinez daren Urdinak esan nahi du zeharkatu etela atea Epa! Northeast Corridor, hor dago zuloa Hor grisa dago, horrea jumaret Guazen! Oinu nago? Hemen Bale, esku ekialderuntz Bale, ekialderuntz zuzen Bale, saiatuko naiz eskio batzen beste gaizto hau Guazen tasio Guazen bizkortazio Igual erasora jo behar dut, Koldarra nahiten nahi naiz Ostia, Odoluzten nahi naiz Me caben dio Koldarra izateatik gertau zaitori Konpontzea da bakia Bai Vale, ondo Ondo Ausardia eta aurrera Venga, ba Tiro jotzen hasi behar dut, me caben dios Ze pasau da hemen? Apal hori noizti da horita? Igual hola zehonden ez batzen hori izan nire esperantza, ate hori Ba ez Tasio, ez Ba bueno, guazen pixka esploratzea Egia ze horkitza da Storeroom Bai Hemen ez da ezer Artuko nun hortze hona eta Norbait dago barruan Ez dakigu Ostia, pixka beldurgarria da Pixka beldurgarria da komun mota hori Ez tasio, ez da ez Hemen nago Norbait Kaixo, norbait Ongiet horri Ez aiazu, mesedez Signalizen jokatzen hasi zehala Eta ni baino aurreago zozelaia Eta baina esan ingo jazula nundi jon Hemen nago zan Baina harrapo dut hemen nago Norbait dago barruan Kumunen altza duen norbait zeizea horkakainen Hala da, baina ez dizut esango Benetan? Makina
Makina, eske norbaitek aurreko zuzeneko komentatu zuen gogoa zeukela jokatzeko, eta zainoan, ba, venga, hasi eta aurre hartu, egun batzuk izango dituzu, eta... Ona, norbait, ona... Naiz da ez esan, bakit oso desesperatuta nago momentu baten, ba, esango jazula. Hauentzak, eta xio. Komun mota horretan, belaunak indartsuak izan behar dira. Hoi da. Mintzatuz, baina mokordoa nola ateatzean, brust! Bakarrik bezala ateatzea. Hori da benetako komuna. Mintzatu eta azaldu norbait. Hala ere gauza bat esango dizut. Esan norbait. Pista ikaragarria dator. Start sakatu eta hirugarren aukera hautatu. Start, eskuliburua. Jarraibiden eskuliburua. Hau. Interaktuatu, tresna erabili, arma prestatu, korrika egin. Kontrolauta dago. Burungorria. 2-4 begiratu. Apuntatu. Txai bati apuntatzean, jopuntu lauki bat azalduko da bere inguruan. Helburua erabat begien bistara dagoenean, laukia pixkanaka txikituko da, eta tiroa zehatzago izango da. Laukiaren barruan gurutza bat agertuko da helburua ikusmenetik kanpo dagoenean. Etxaiak akabatu. Etxai bat larriki zauritzean lurrera eroriko da. Berriro zutitzea lortu horretik, gerturatu bizkor beregana eta akaba ezazu sakatuz, munizioa gordetzeko. Adi, akabatutako etxaiak ere berpiztu daitezke. Elster gune batean bueltaka luzaroegi badago. Hori jokoak ez dizu asaltzen pistola hartzen duzunean. Zer, ostikana edo akabatutako etxaiak ere berpiztu indaitezkela. Bueltaka luzaroegi nabilelako, denbo guztin nabilen bezala. Ostikana ja harrapa honun, hau ikusi nun aurreko zuzenekon. Baina eskerrik asko. Karratua txikitzearena, hostia, klaro. Bai, hori nobedadea da, hori ez nekin. Hori ez nekin. Bai, osea, zema eta gertugo min gehiago emango jo beraz, ez? Karratua txikitu deulako. Bueno. Bale, norbait oain, urrengo datua, nondik jun. Gutxi gora bera. Min gehiago ez, tiroa zehatzagoa izango da. Eta horren ondorioz, min gehiago hartuko du aurkariak. Ez du kasurik egin tipuak. Horretaz kontuatu naiz, momentu, baina gero, naiz kontuatu berri ezala eta norbait horretik, gauza horretik aizalan, netzako. Bikaina, aportazio bikaina beste baina ere. Beraz, zein goet buelta bat eman, ez? Eske ez dakit. Guazen sukalderuntz. Hori berpiztekotan dago. Beste katxarro hau hemen, arnaz hartzen nahi dela. Pareteko izaki hori. Hau ez da jateko. Hau zer da? Ventiladore bat. Eta gino bajon. Sukaldean badago jateko da. Paseotxo bat tazio de tranquiz. Hale, hau irakurri gendun. Sukaldeko pertsonala, langileen kasernak. Bale, hau irakurri non bai. Galdu intzala eta eusein bazarretan lotan euntzala langile bat eta kejan. Langile borroka bizirik da. Meategi hontan. Aeon, eulor. Hau gugeaz, protagonista. Replikarin unibertsan soia, eule. Bale, hemendik ezin da jun. Bueno, hemen zehuzet topatuko eta lako zehuzeren. Lehen gaiak honak ez badira, espezia batzuk bota eta aurrera.
Hori da. Ojo! Ojo, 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 ojo. Hemendik nik uste korrikatean itzala. Eta gauzak daude, gauza daude. Munizioa. Meko, buen dios. Agur. Vale, hemen ze ambiente. Vale, hemen zegoen hau izketan. Administratzaileari buruz. Vale, gaueko txandetan lan ingo segurtasun teknikarik. Zaindu gertutik administratzaile unitatea. Gertaeratik aurrera, hoi baino portera bitxiagoa dauka. Komandantea gabe, bera zaintzeko laguntza kolibriari eskatu beharko dugu. Ostia, kolibri hori ezautuko dugu ematen? Starch. Besteik. Protector kontrolatzailea naiz. Vale, segio. Komandante gaixotu egintzen eta beste guztiak ere gaixotzen ari dira. Hori baino ez dakit. Ziur naiz administratzaileak gehiago jakingo duela. Baina nok daki bera non dagoen. Ez naiz kanpora aterako. Hemen egongo naiz agindu berrien zain. Vale. Vale. Ba, egon ba. Egon ba, lasai. Nola agur infrente koldarra, baina hemen munizioa mugatua da, ilargi. Eta gaina katzazuta berriz, gero berriz, berpiztu itea. Kolibri hori marea taldeko gitarra jolea da, jokoan jarri dutela. Hostia, marea taldeko kolibri. Arra, norbaite, arra. Nora goaz. Nora goaz. Venga. Oipa. Hemen ze, egon alnitzan ba? Bai, egon nintzan. Eta ez da bezer? Ez ba. Ez ba. Jo, ba... Nahiko utxik dago. Etxe hau, Oain... Izango dugu. Ze. Ai, nora goaz, lagunok... Hau dena... hemen pasabidea itxita dago. Sabaia erori da. Eta ate hauek ez du da. Hau da igual aterrizatu gendun lekua edo. Ez, komunen ez aldu ginen. Bueno, ez dakit, igual pixuz nahazten nahi naiz. Hor... Utxune beltz batzuk azaldu dira. Bueno, noruntz, Tasio, noruntz. Hemen goiko zatitxo hau esploratukoet. Eta gero aruntz egiko dugu. Ja, pixu osoa errepasatzeko. Akastuna. Akastuna haure. Epa. Hemen egon du ginen.
Haizagailu oszilatzaile bat. Bai, langileen logela, logotro. Zerbait ezkutatzen dute, protektorrek. Haietako gutxiago da biltza. Errazionamendu plana behin eta berriro aldatzen da. Alinak dio dena nire buruan dagoela. Sentidezak eta egin beldurra nire balitz dezala. Zeren beldurrote dira? Protektorra, beste hori protektorra zan. Igual tiro bat jo behar nion? Ez. Opa, hostia, nire buruakin susto hartuet. Hostia... Igual beste protektor horri tiro bat jotzea izangoa irten bide oso logikoa. Gau zertzan, Alinaren egunerokoa. Dana errepasatzen nahi nahi zen, nola ez da egiten noa joan. Buruko bin pixka batekin Alina... Gero eta jende gehiago desagertzen da mehatzean azken aldian. Replikak ere bai. Ez dirudi protektorak ere libratzen direnik. Hemen... Gauza txarra gertatzen egia, etxe honetan. Akabatu lurrean daudenean. Eskerrik asko, aholkoa batik. Ba, venga, bera goaz berriz, hegoalderuntz, Oso Resident Evil baita galduta ibiltzea batetik bestea bala gastatzen. Bale, hemen igogailua dago. Osea, epa. Baina igogailua ezin genuen moitu, ez? Igogailua ezin dugu moitu... Blokeaturik dago. Sartu protektor identifikazioa. Bale, horrek... Nik uste asuntuak logikakin funtzionatekola eta pixu hau pasatu arte ezingo duela aldein, noski. Kontu zoain, hemen aurkarik engoia. Ba... Zerbait eskapatzen nahi zaigu, nik uste. Igual hori ditzeko administratzailearen giltza behar dut. Ostia, hori izan giltza... Mapan lehen ikusen puntu horia, giltza falta, hortze hon. Eta laizter norbaitik pistak eskatzen hasi beharko dugu. Inventarion bitzen hasi beharko dut baita? Ia zer dauketen da pixkat fundamento goioen. Bueno, kontuz baina. Bale, hori akatu genuen da. Epa. Nun gaude guain. Bale, hemen akaso... Hau ikusi algen duen. Bilaketa protokoloa. Protektor kontrolatzailea zerbitzuan. Protektora zerbitzuan. Helene Song. Ba, ikusi duen. Konfiskatutako objektuak, erlojua, eraztuna, bizilekoa, A16 logela. Lantokia moral politikoen ikasgela. Itxigabeko ikerketa batean, atxilotua. Irrati baten lapurreta. Leku aldatzeko jatorrizko arrazoia, jarduera kontrairaultzailea. Unibertsitatean paskinak banatzea. Julia Huang. Konfiskatutako proiektuak sendagaiak. Bizilekoa A74 logela. Lantokia A mehatze operazioa. Bioerresonantzia susmopean atxilotua. Konfiskatutako hidroxikarbamida pilulak medikuntza egalera bidali dira.
zaintza berezia aplikatzeko eskaera egin zaio kolibriari. Alina Seo. Konfiskatutakoa apaingarri kutxa tximeleta baten inkrustazioarekin. Hori ikusi gendun, giltza zitxia, irik gendun. Fabrikaz, zorabiatu nekearen ondorioz, bere litera harakatu zen medikuntza egalera bidalea oinolen. Heinrich Fukuyama. Konfiskatutakoa idaz luma. Estatuaren aurkako konspirazio susmopean atxilotua. Bale, hau... Agian menuan zer duzun ongi behiratu, edo zerbait etzu ikusi nunbait. Nunbait. Zerbait etzu ikusi nunbait. Bale, hemen lasai gaudela hasiko gara pixka behitzen. Bale, bigela horiek faltaia errepasatzeko, baina bai, inventarion zozi izan behar deu. Baina ez, konpontza espraia, konpontza dakia, erasoako eta defensako traste bakarri dauzket. Galdutan nabil, lagunok. Galdutan nabil. Oh! Purtzila! Bale, berriz hemen nago, hemen egon geha. Txen bazpare berriz irakurreko eta hor zerbait maiztasunak, ez hori ikusi edo. Bale, bain akatu inberdete emakume hau, Me caben Dios! Botoiz naztu naiz. Balak nundia? Baina. Ze kristo? Joder, kargatu inbernun. Bale, hor... Gela bat utziet, isolation gela hori utziet harakatu gabe. Berriz hartuko gea, kontuz. Ostia, hemen beste hau dago. Urtzila hau dago hemen. Maiok, tasio, maiok. Eraso, tasio, eraso. Bale. Lurrean da. Errematea! Ze kristo! Bala bat, bota nahi gabe. Bala bat alperri galduet launok. Barka ezina. Gorputz bat dago kaiolaren barruan geldi. A ber, ena izan du situatzen ni plano hontan. Bale, lau kaiola dare eta gainontzeko itzalak dira, ez? Zeus. Ostia, kolibria ez altan izango gantxak hau deten hori. Ola, kartzelero fama zeuken, ez? Kolibriak. Bestea libratu da. Caben dioro. ¡Me caben Dios! ¡Sí! Vale. Ay. Mendik etorri naiz. Maiztasunak, esken bestik ez dago. Momentu hontan oso galdutan hau. Bueno, gordetzea jongo naiz eta... hortik ez. Oiten txilloa. Eta norbait, ez da pistak jakiteko, baina zemuzko esperientzia guain gozu, Xenalizan jokatzen. Oso ondo hor berehala jarri duzu praktikan karratua txikitzearena, bai pixka ditxoin inmerda ez, apunta hau, eta zema eta gehiago itxoitezun, hobeto apuntatzeu. Epa, gela guztet harakatu gaur. Edo? Jani gabe iruziklo, takilean kontrabando aurkitu zaio. Mikaela Wong.
isolamendua, irratian erabilera ilegala, galdeketan zendua, Wolfgang Wong, eta Franz Huo, kordea galdua, zigorra lanaldi bikoitza biziklo. Emili Juan, erabat tiranikoa gobernu hau, Ofentsa bortxaz sartzea. Emaitza galdeketan zendua. Hore galdeketan akaben du, Bueno. Zer da hau? Jaun Andreok. Zer da hau? Wonderwaffen. Gure nazioaren superarmak imperioaren aurkako borrokan. Falke unitateak. Bale, gelau ondo aztertu behar dugu. Kutsa horren kodeak. Jakin dut gutxinez langile batek ezagutzen dituela protektorren hormetako kutsa gotorrentzako kodeak igortzeko erabiltzen diren maiztasunak. Filtrazio honi lotutako edozein langile galdekatua izango da erruduna aurkitu arte. Besterik iragarri artean, langileek debekatua izango dute irratiaren erabilera. Adler. Ados Adler. Bale, hau gailu hauen esplikazioa, ez? Hau ja manejatze dugu. Kutsa gotorra. Bale, bale. Hau behar dugu, zenbaki hau behar dugu. Eta ez dauketala. Hemen apuntatu nitun, baina erabilire bai. Okerrez banau. Berrendalau, bostun damabi. Hau xauak inengo atze, kristo. Ez, Tasio, ez. Oraingoz, asko atsegin dut. Gauza bakarra, zeuri gertatu berri zaizuna. Ate bat zeharkatu eta morroskoa beste aldean agertzen denean. Kontaktu mina dagoelako ezin saiestu. Ja, karo, ez dakit ondo ulertueten. Gauza bakarra zeuri gertatu berri zaizuna. Ate bat zeharkatu eta morroskoa beste aldean agertzen denean. Kontaktu mina dagoelako ezin saiestu. Osea, irikitzezunen atea eta bertan dagoenen, ez? Daia joite izu direktamente. Hori da, ez? Esatezuna. Edo, eske beste aldean asaltzen den, hori, vale. Ados. Atean beste aldean, karo. Esto non gelan beste aldean, ez zenula, vale. Bai, hori pixkako ikarri da, ezta. Ja, bueno, batzutan golpeatzu jaso inberdia, eta la bizitza. Ba, ni gauza bakarra ataskautan hola, hori da honetako problema. Ira bat ataskautan hola. Objektu guztik hartu goitut. Horten gotu. Bueno, ez dakit zertako gordetzen nahi izan, ez zerrin. Bala gastatu eta kolpe jaso bakarrik, baina bueno. Eta pixkat erdi hostia hautan joago, momentun, ez? Gustu baietz. Vale, butterfly box hori hor dago. Behar deuna zea da. Vale, tximeleta kutsa erabili gendun. Vale, behar deuna da kutsa gogor hori irekitzeko kodea. Ostia. Bigoratzen nahi zait, pa. Hori da hostiautan holako, ez? Bueno, ez da pentsatzen sendatzea da baki bat gastatzea, ze ondo, no? Ondo sano sentitzen nahi, egia esan. Airuro gita bat hortan egon geha, ala? Bai, egon geha, bai. Jo, eske dana zerkatuet. Falta zaitena zea da? Falta zaitena zenbaki bat da, Zenbaki
inozo bat bestik ez da falta zaitena. Eta inventarioko objetutan, eske ez du, konpontzea dabakia, konpontze spraya. Jo, hartu merko eta dabaki batzek, ez du lata ematen nahi zait, bihurratzen nahi zait, mandoa aldiro, ra. Eta paperen baten entzunez zerbait jartzen kutxa forteko kodei buruzeo, bai, jartzezun, baina... bai, ez, tasio. Jartzezun, baina ez zuen ematen kodea, esatezun... Ze esatezun, a ber. Ai, la hostia. Botoiz nazten nahi izan guztien. Hau izango da fundamentua. Ez, joder. Venga... Esatezun, langile batek ezagutzen dituela protektoren hormetako kutxa gotorrentzako kodeak igortzeko gutxienez langile batek. Erabiltzen diren maiztasunak. Ojo maiztasunak! Ojo maiztasunak! Ibaios, Gabon! Zure beharra hundikin gabiltzemen. Piste honleiken naiz eta kodeaz jarri? Bai. Kaixo, Ibaios, ondo gabiltz, ataskauta nago, baina ustet klabea topatzenen izela hemendik ateatzeko. Kaixo. Haupa, Ibaios. Bai, ataskatua nago, baina kontuatzen naiz maiztasunak, protektoren hormetako kutxa gotorrentzako kodeak igortzeko erabiltzen diren maiztasunak, gutxienez langile batek ezautze ditula papelo bat aurkitu du maiztasun horiekin. Beraz, hori probatu behar dugu. Piztu irratia eta maiztasuna proposa detektatu orduan. Ostia, irrati maiztasunak dira, klaro. Eta irratik ze emango dugu. A ber, maiztasunak. Zer ondo ulertzen, baina... Me cabe en Dios, botkorreko botoia eman diot baina. Maiztasunak. Ilargia, eguzkia, balantza, dorrea, zuhaitza, ezpata. Poema bada. Irratiak zenbaki emango dizu, karo! En kasu ekaitzari, beti teo kasu. Vale. Ez duzu gogoratzen duela urte asko FM irratitik espektrumeko jokuak bidaltzen zirela? Ez dut gogoratzen ze justo jaioa beneon, baina jokoak bialdu FM-tik. Claro, eske zinta batzuk zean, ez? Kasete batzuk zean, ez? Espektrumeko jokok edo. Aurrean izateak laguntzen du hau ulertzen. Claro. Nola aurrean izateak? Zer aurrean izateak? Bale, hori ingoet, baina... Zera jongo naiz. Netorreko naiz. Eta irratien martxan jarri ezagun. Orduan. Claro, kutxa gotorra, irratien zinta sartu grabatzera eman eta joku berri bat zuretzat. Pasote. Baina, ber, ez dut oso ondo ulertzen sistema. Osea, audio baten bidez, bializeiken, audio bidez funtzionatzen bideo joku horiek. Nire inoiz pentsau zinta bien asuntoa nola zen, baina... Nola da hori. Bale, venga. Beraz, maiztasunak, az gaitezen... Me caben Dios. Kiston jaleo hauket botoiakin. Vale. Berroita meika, laroita lau, enda mairu, ondo horreita sei, ondo laroita iru, berrondo horreita bat. Vale, berroita meika, laroita lau ekin eseko naiz.
Vale, berroita hamaika. Nahiko Metal Gear Solid, hau. Bi. Tea papela eta boligrafo eta xio. Bi 0 lau bost bat bi. Ara, txaten ja jarrita zeon. Egin klik kutxa gotorrean lehenengo. Uin elektromagnetikoan sartzen duzu jokuaren kodea, musika sartu beharrean. La hostia. Baina, gero hori entzun ingo zan baita ez, kode horrek soinu bateako zun, eta horretik irratibidez bialtzea eta grabatzea ez. Atea ikusteko. Brute force. Ez egin brute force, mesedez. Eta sendatu. Txalo, status report, kode gorria, arriskoa, tasio, osasuntxo sentitzen naiz. Egin klik kutxa gotorrean. Bale, itxoin horna sendatungo naiz. Konpontzea da bakitxo bat eta listo. Bale, orduan, kutxa gotorrean klik egin. Eta irrati martxan jarri, esatezu? Tirita jarri. Irrati martxan jarri edo eman diten kode hori jarri ingotia. Berrendala bostunda mabi. Venga. Oh, zuaitza! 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 Eundalaroita iru. Eundalaroita iru. Jak. 6. Bi. 6. Vale, ez dena oso ondo ulertzen da. Zetera bat harrapatzen irratik ze ikusteko duken. Kemen dios. Nahi zait dana ondo asimilatzen. Vale. Ara, nire korea ezberdina zela uste dut. Jak giltzako eskorra. Jak giltzako eskorra. Irratia komunikazio elkarbanatzeko movida bat baino ez da. Ez... Hola. Hola. Leku gabe. Bai nire ere bai. Kanal bakoitzean komunikazio bat. Bale, beste gabe irrati erabiltzeue komunikatzeko, ez? Langile behin arten edo... Kanalak maiztasun konkretuetan jartzen dira. Jokalari guapoek kode kapikoak lortzen dituzte. Eskerrik asko. Walkitalkietan ere gertatzen da. Bueno, guazen... Zeus. Guazen kutxa gotorrean zerbait ustea. Osea, kutxa gotorrean ez, joder. Resident Evileko kutxan. Hau fuera. Hau fuera.
Eta berriz ere. Eta hoen bai, abartu deu. Txataren laguntzaz, baina. Egiari zor. Nortasun txartela hartu duzu. Bale, da nortasun txartelak... Zertarako, nortasun txartela? Eta wifian ere kanala daude frekuentzia ezberdinetan. Eta ez da audioa bakarrik bidaltzen wifitik, ez da? Jak. Bale. Irrati frekuentziak askoko eman dezake gaur egungo munduan oraindik, ezta? Hori da atatzen duen mezua. Aztertu dezagun. Hau. Star S23 zaindaria, ospitale egala, 3. solairua, 3 zikloa. Gehiegi dakizu. Nola zan? Txorro porro edo? Txirri porro? Susmatzen dut ekaitzak garatzaileak baino gehiago dakiela gai honen inguruan. Txirri porro. Ba, ez dakit ate hori zeharkatzeko balioko iten nortasun agiri honek, baina proba ezagun. Beno, garatzaileak ere hori bazekiten. Epa. Berpiztu zaigu, zerri hoi. Ez dut uste, hau zanik. Administratzailean giltza behar dut, ontako. Vale. Eta orduan, nortasun agiri purtzilonek zertako balioit? Lokuluska ederrean zegoen eta molestatzera etorri zara, egi da, gaina bea da bertakoa, ni etorri naiz goiko pixutik eta men baztaran hasten naiz. Igogailu hartzeko, Jon Andreok. Nortasun agirerekin farlopatxak. Bai. Langileen kasernak. Hautatu helmuga. 2 langileen kasernak. Ez da genoa, joan. Batetik etorri egin itzan, ez? Bueltatu ingo gea? Ia zerbait aldatuan? Edo 3. jetxi? Berretxi hautapena. Nola nahi duzu berrestea? Dios. Baldar. Lehenengo pixonga da guain? Ez. Lehenengo pixongara, ez? Hori hartatua. Oso ondo. Bai, zea, bigarrengo, no? Leku berdinen, no? Oh? Bai. Enaiz moitu. Desastre, da zete jartzun bata orduan. Ez dut lortu. Uste dut ez duzula botoia sakatu edo. Vale. Langileak asenak bi. Berretxe hautapena. On bai. Eta txartela ze? Horgatzea?
Zer dugu? Oain txartela inberkot... atek irekitzeko eman, eta txartela hartu. Vale. Bai ez ba. Vale, bai. Hostia, entzerrauta asensoren, hori bai... Epa! Hori amez gaiztauta beldurra. Hemen nobeda daude, Eskopeta... eskopeta kartutxoak! Ufa! Kaixo? Isa! Zuzara berriro. Posten hau honek ikusteak. Aurkitu duzu bila biltzana, ez, Isa, ez. Nire norbaiten bila nabil, nire izparen bila. Ikusten moduzu esango duzu bere bila nabilela? Zautzea limaz bai. Lasa, ikusten moduzu berehala ezagutuko duzu. Nola? Pentsatu duzu inoiz, ea norbaitekin azkenengo aldiz hitz egiten ari zaren oharkabean? Nahiago nuke atzera bueltatu albanintz, beste zerbait esateko. Sentimental jarri zea, Isa. Leku hau benetan bitxia da, azta? Zer gertatu ote zen hemen? Baina ez du askorik axola. Ez duzu nitaz arduratu beharrik. Nire burua zain dezaket orain. Ezin dut beti besten beharrean egon. Azken finean, horregatik alde egin zuen berak. Nazkan da. Orain ziur naiz hala izan zela. Bukatu da Isaren jarduna. Erika berdin Isaren aizpa. Elizabeta. Neuk be. Ondo egin duzu, nik zatia galdu nuen bera joategatik. Neuk be. Atondoa. Ostia, oain mapa zerotik astea berriz? Ez dakit hemen bueltat... Joder. Ez dakit hemen buelta bat ematek menzion. Beti mezio buelta bat ematek, ez da? Gauzein lekutan, gaudela ere. Vale, haure ez. Ezin da zerrin. Ondo, guazen ba. Izakin konversazio hori eta agur. Hori izan plana. Kiak. Venga, irugarrena jongo ga. Egozein pixota juteko eta jata 6. Oain? Ez da, irugarrenetik hasiko ga. Hospitaleko egala. Ez zen hau ikusteko soilik zen, ez da maratoia izan. Buelta txikia. Fotograma hori ze? Ze pasau da hor? Igogailuak nola funtzionatzen duten badakizu. Zer tau da hemen? Txartela konfiskatua. Kontaktatu administrazioa. No me jodas. Kontuz, Jaun Andreok. Bueno. Pixu berri bat, aventura berri bat. Azamiente da ongela hontan. Ostia, hau matxuratuta, baina zuloa da, salto iteko, Hori lehiatile muko bada. Kejatzeko eta sarratzeko bertan daunakin. Igoileak nola funtzionatzen duten badakizu. Jajaja. Beldurrezko jokoek nola funtzionatzen duten ere bai. Bideojoko izanik eskerrak eman 11 ninjaren aurka borrokatu behar izan ez duzunik igogailu barruan. Hemendik hasiko ga, bestaldetik irekitzen da. Klasiko. Bideo bakarra beraz. Zerbait gertatukoa ate honen bestalden, Oso garbi dauket. Goazen. Ufa.
Ufa, zaindari badagor. Bibide, tanbeian irugarren nengoa. Guazen hemendik. Gordetzeko lekua. Eskerrik asko, eskopeta. Gauza eskopena, gorde. Gordeta atxedena, txata irakurtzeko. Belarrik pixkat aireatu. Nik Splinter Cell bat utzi nuen, igogailu batean sigiloa mantentzea erreza ez delako. Utzintzen nuen Splinter Cell bat. Nik Splinter Cell jokatu nuen... ez dakit, Splinter Cell eta Rainbow Six saga berdina da edo ez? Oendu dauket. Nik uste Play Bian hola eukinula Splinter Cell bat. Eta rekordo dauket bastante guapo zehola, baina aztuta nago. Aztuta nago, ez dut gero urte guztia baten ez da berriz jokau, Playa saldu inun, bideojoku guztik bai, horren nintzen 10 urte bideojokutan jokatu gabe. Eta pixkat aztuta dauket joku hori. Txasan bani zuen? Jode norbait... Nirea Pandora Tomorrow zela uste dut. Baina ez dut horatzen. Por cierto, ikusiko zenuen noski norbaitek atazun bideoa joku bati buruz. Nahi zen agoatzen tituloa. Ez dakiz, Wanted Dead. Kiston bideoa, flipante izan zen bideo hori. Eta joku horrekin interestxoa sartu zitzaian, Pixka zaila izateko pinta duke, baina interestxoa. Ze bestela nintzen inoiz fijauko joku hortan, da norbaiten analiziakin, gogoa matezen jokatzeko. Bai, kristona. Arra ezagun eskopeta. Gauza batzuk gutzi merkoia, ez? Bauko lekoa. Bai, baina... eske trastegia eusket. Ueko utzi behar da... Gero zerbait aurkitzali madure. Venga, konpuntze spraia utzin guat. Eta erabilera bakarreko zorabiatzaileare, bai, momentuz. Eskopeta eta pistolakin zozingo dugu, ez? Ez! Zer musika autorea? Ole, zea... Esango, eta argizpi berdea, laser berdea. Bueno. Zer gehiago gela hontan. Reception. Olean, behitu urrazpin 3 bate. Gela hortan 3 bate utzi diteu. Bangoz gora ingo dugu. Ia zeuk aurkitza du. Kontuz, Ole, hemen jaleo badago, ordena hori horrekin. Inspect. Vale. Txata irakurri eta horrea sartuko naizia. Oso ondo dago jokoa. Nahiko norbait estaileko jokoa dela dirudi. Do escopetas tengo. Joko honetan garrantzitsuena da zer hartu, zer utzi jakitea. Jende asko kritikatu du mugatutako inventarioko lekua, baina nire ustez oso erabaki ona da. Estresantea, baina erabaki ona. Neiko asko atsegin dut oraingoz. Generoaren klasikoa inventario mugatua izatearena. Claro, hori mantendu behar da. Ea ba. Sartu txartel hutsa imprimatzen hasteko.
Giltza hutsa behar du. Ostia! Vale. Ba, giltza hutsa lortu behar de bortako. Ah, giltza hutsa imprimatzen hasteko. Osea, giltza bat sortuko dugu horrekin. Bueno, bengoz aurre inberko jau. Hemen zeon. Jak! Errematea! Zazta! Uf, eskopeta jarra da, Bale, hemen hiru bide. Ezkerrekotik beti aurrena. Bai, ona... Poste mota hori, uste nun baiten ikusi deula lehen, ez? Osa, lehendik joko hontan esan idat. Ez gaur baina. Ezpata. Oh! ANB, HSR... Bat bi... Hau, irratiakin... Deskurrituko dugu. Bale... Ondo, dagoeneko ez dituzu balak xautzen. Boterez mozkortua. Nazioaren hiru urrezko izarrek apaintzen dute estela. Zer da hau? Zer da hau, jaun Andreok? Suaren giltza, lurraren giltza, urrearen giltza, uraren giltza, airearen giltza. Binga! Batez, bost, falta ditugu. Ufa. Jaja, oso puzzle klasikoa. Vale, ezpata. Ezpatan maiztasuna daukeu eta horri hori daukeu. Ja. Bueno, esploratzen jarraituko dugu momentuz. ¡Me cabe en Dios! ¡Ah! Ah. Ez da oso ondo jun, Ez da oso ondo jun enfrentamentu hau. Euska beldurtu inaiz. Konpontzea dabak irik eatzea alda. Bai, asko ega gastatzen, Gauza honeako. Mozkoraldiaren biharamuna. Beste aldetik irekitzen da. Pompa gelako giltza behar du. Giltza falta hundia duke gontxe hortan. Hau ze, bizik aldago edo. Pompa gelako giltza hartu? Bai. Jode, azkar. Azkar lortu du. Ai, ez. Zorua azpira erori da. Beko solairua ikus dezaket uraren azpian. Seguruenik arriskurik gabe jauzi egin ahalko nuke behera, urpean ez balego. Eta urpe malima dago, oendik eta arrisku gutxi gokin, ez? Koldar? Bainutxo bat?
pompa piztu eta ura kendu. Pompako giltza bertzan nun? Nuntzan... A ver, hemen ura dago, eta bi hauetan ez. Orduan. Jak, ez? Hula utziko dut, daia salto indikeu. Zer, jabeko solairu dagoa, ez bandikan solairu ontan hasi bestik ez gehin da. Uholden kontrako drainatze sistema akastuna. Medikuntza hegaleko ara guztientzat. Uholden kontrako drainatze sistemaren pompa berdintzaile automatikoak oraindik ondatuta daudela dirudi, eta ondorioz beko solairua ura gartu du. Baliabide guztiak ekialdeko hegaleko eskaileraren egitura konpontzeko dabilzki gurez, drainatze sistemaren presioa eskuz berdindu beharra dago oraingoz. Pompak kontrolatzeko gelatik. Ura drainatzeko ziurtatu bai A, bai B tangek ur kopuru bera dutela. Barnean, eta Z tanga guztiz utxik dagoela. Tanga bakoitzak duen ur maila kontrol panelean ikus dezakezu. Sakatu panelanen bekaldeko botoiak ura tanga batetik bestera mugitzeko aire presio sistema erabiliz. Vale, A eta B urkopuru berdinakin eta C utxik. Bi tangak onela berdintzea dirudiena baino zailagoa da, tanga bateko ur guztia batera mugitu beharra duzulako. Ura jasoko duen tanga beteta ez badago behintzat. Pompak ondatuta daudenez, A tanga bakarrik bete daiteke bere kasa. Jak, igual replikak ez daki gerian. Aurreko batean, edo historioak hala eskatzen du eta punto. Zure pertsonaia urperagarria zen, zombiak aurpegia hautsi aurretik. Abertazio, eskuluriurik gabe saiatu behar zara? Ibaioz, derrainatze, Txirriporro. A ber, ez ditut ditzak asmatu, Tanga, nik uleroak nahiago ditut. Beste paper bat daukazu irakurtzeko. Modu zaila edo erraza nahi duzu. Paper hori irakurriet eta bestea. Tanga drainatzeko jarraibideak. A tanga beteta dela, onatx nola berdin du tanga. Bete B tanga, gero bete Z tanga, B tangako urarekin soilik. Bete B tanga, gero bete Z tanga, B tangako urarekin soilik. Eraman Z tangako ura A tangara. Ostia, tio. Bete Z tanga berriro B tangan gelditzen zen urarekin. Eta bete berriro B tanga A tangako urarekin. Ostera ere bete Z tanga B tanga urarekin soilik eta gero eraman ur hori bueltan A tangara. Akatzen batekin eta trabatzen bazara, eraman berriro ur guztia A tangara. Eta hasieratik. Dios. Modu erraz aukeratu du. Beitu, ez dut hartuko burun. Ni pentsa dut, esan dunen zaila zala pentsa dut, aberreza izangoa. A eta B utzi horretut. A eta B bete behaitut. Berdin. Eta C utxik utzi. Ustu C. Eta bain atik bea pasa. Ostia. Karo, ez da... Bale, oin ulertzeatik den zaila. Olako rollo bat zeon arma letal pelikula baten. Bomba bat desaktibatzeko taula eta uraken kalkulok inbertzen. Bale, hau sartza alima dugu hemen osoik, 3 orden da, zeize, tipo olako gauzak. Erraza, nik hau paperen apuntatu nuen. Karo, apunta hau eskema paperen, pasa A, B dena, orain C bete berekin. Eta ez nire papera behitu daiket hau iteten bitarten, ez? Apuntatu gabe. Hemen daude, jarraibideak.
Vale. Aurrena A tanga osoik bete da beste guztu, ez? Bete B tanga, gero bete C tanga, B tanga urerekin soilik. Hori, vale, ekaitza atento dago, ekaitza oso atento dago, venga. Ba, aurrea. Hau laukeu, vale. Orain, C bete berekin. Ez, atik bera pasa. Vale. Orain, C bete berekin. Vale, C bete berekin. Gero CA. Zetik ara, pasako deu. Eta gero AB. Atik bera hoen. Paperean jarri behartzuen. Egin kasu ekaitzari. Baina, ez da bukau, ez? Neuk txuleta begiratzen egin nuen, baina agian nahiago izango nuke txuletarik egongo ez balitz. Igual warming bat paper hartu horretik, benetan irakurri nahi duzu pista hau. Edo gutxienez puzlearen alboan egongo ez balitz. Ez dakit beste pausu bat falta denik. Vale, gero atik bera, eta... Non indo zen? CA. Vale, oain berdeu. C tanga berriro B tangan, osea, betik zera. Vale, BC. Eta bete berriro B tanga eta AB. Vale, ostera ere BC. Eta CA. Nola AB? Ekaitza? Nahaztu intzeala? Kelio... B... CA uste dut. Ostera ere berriro, bai. Hori ez alda bizkaieraz. Edo beste modu bat dagoela. Ez berriro. Vale. Non gindoa zen. BC... Nik apuntako ez... Lio, Lio ukau. Bete Z-tanga betanga urerekin soilik. Betik ara... Ez nabil troleatzen liatu ina ez lul. Ja, bai, nik pentsa benda lio entzala, eske... Lio bat izan da. A ber, txoin, betik zera. BC. Bete Z-tanga betanga urerekin soilik, vale. Eta gero, eraman hori bueltan, atangara. CA. Ostia! BC. CA. Ba, eta jazta. BCCA eta listo, ez? BCCA... Venga. Ostia, baina nun gindua zen? Nun utzi deu? Vale, hau da falta dana, ez? BCCA. Ah! Vale. Betik zera. Eta zetik ara, eta hola, ez teu biten, ez teu bukau. Eta oain ze. Oain ze. Kaka. Ah! Bueno... BC.
CB. Oina inventatzen nahi naiz, Ni ez dakitzen den helburua. Ulertu dut zer egin behar den uste dut. Bai, egin behar dena da A eta B-en kantidade iguala eta C utxik utzi behar dugu. Karo, hortako kombinaziok noiz argitaratu behar du C tangak diska berria. Carlos Tanga. Ez que ni pentsatu dut momentu netzala zaila izango, baina bauke berea, Vale, bain dana handaukeu. Berriz hasieratik hasi horko dut, eta zeakin ingo ez dela gau osoa pasau dut honekin. Pentsau dut, momentu baten arrotu inaiz da pentsau dut ez erabiltzea txuleta, baina bai, beharra haukeu. Beraz, az gaitezen berriz hasieratik. Bete betanga, venga, AB. Gero, bete Z-tanga, B-tanga kurerekin soilik. Alegia, BC. Eraban Z-tanga kura A-tangara, CA. Bete Z-tanga berriro, B-tangan gelditzen zen urarekin, BC. Eta bete berriro B-tanga A-tangako urarekin, AB. Ostera ere, bete Z-tanga B-tangako urarekin soilik, bale, BC. Eta gero, eraman urrori, bueltan A-tangara, CA. Hortxe dago. Bale, ekaitzak egin du, apuntatzen nintzen papelen, baina ia berdina jarri daun. BC, AB, BC, CA, bai. Bat, bete B. Nola bete B? A. Venga, orduan, AB, venga. AB. Oen. BC. BC. CA. CA. BC berriz. Ostera ere. AB. BC. BC eta CA. Eta egina dugu CA. Bai, zorionak. Lortu dut txuleta ikasoitea. Ez egin kasurik niri. Oain zetan gana entzuten dut beti. Ondo, tak, erraza. Azkenekoan, hau pazu. Oso ondo, oso ondo. Tanga bikaina. Hau zer da? Hemen zoze dago, hemen zoze dago. Zoraiatzaile bat. Ona. Bale, gehi hauzket gorta zoraiatzaileak zea, beste maletero hortan. Pamprum. Bale, bain salto egin daikegu beraz. Ostia, pentsatu egin nahi nun, zetik ez eta aukera eman. Uraren giltzartu, bai. Konpontzea da baki hartu, bai. Laizter naiz leku gabe inventarion. Hainbeste, hau hartu, beste hartu. Ostia, horrat askota hau naiz, Uf. Eskilarak igotzeko gora. Bale, ondo. Ondo, txoin, Probaten gotia noa igotzegean, ia gela berri bat iriztegean, itxita zeona. Atea ireki duzu, Effective Wonder.
Bale, hortxe gaude. Pan bromen ondon. Bale, hauen pixka beldurra auket. Agindu ikaso egitea, Kriston accomplishment-a. Ez dakit zer den accomplishment-a? Komplimendua? Puzle egin zutenean, pasatu gara esan zuten. Nik uste dut hori gertatu zela. Horregatik, bigarren papera. Izan daiteke. Puzle horiek papel gabe oso divertigarriak dira. Lorpena. Ados. Kriston lorpena agindu ikaso itea. Karo, pinta duke oso zaila zala hori asmatzea papeli gabe. Oso zaila izateko pinta zeuken. Baina, nolako gauza gero astezea eta bea, eta bueltatzuk eman, da... Postakit, nik uste dut pasaintziala horretik jarri zuela gero... Tutorialtxoa. Bale, ez dakit, bera jun, gora jun. Ez que, oain dikan falta zait. Ez zait falta. Uste non esploratzeko falta ez zehala pixua, baina ez. Guazen bera berriz, beraz. Bueno, hemen aurkari bat zeon. Pentsau ezagun horrena zein. Gauzatxoak daude gela hontan. Munizioa, pistolantzat. Leku gabe inventarion. Kaka. Hoxe. Kaka zarra. Ba, guazen zehara. Guazen gauzak leku hartan ustea. Venga. Sartu giltza eta horrela inventarioa usten duzu. Sartu giltza non? Ona! Oso ona. Zan hemen. Ba, gehi hori ustu berra gauket, baina... Uraren giltza hartu deuna... Zeintzan urana... Airearena... Urrearena... Azkeneak utziet, Bai. Jak! Oso ondo. Bai, irekitzen duzunean, urdina jartzen da erdia, baina zeharkatu arte, ez da urdina jartzen beste erdia. Basar. Ba ez. Behan ezkerrean. Ez. Beste aldetik behin ireki arte ez da desblokeatzen. Berez, beste aldetik behin ireki arte ez da desblokeatzen. Zein, beste aldetik irekitzen dena? Zer, atzeko zauran joa txaten. A ver. Nu, hostia, asko idatzi zuen mora gutxen galdu naiz. Nik uste hainbeste vuelta zuzen eikia kasualidez ezinezkoa izango litzakela. Hombre, ilargi, etzan intentzioa kasualidez ezitia, baizik eta pixka pentsauta, hostia, hainbeste kantidade balin badao, tal, zaila zen bai. Sartu giltza, osea, zure esperantza bakarra nik hori lortzeko kasualidez izatea zen, ez? Sartu giltza eta horrela inventarioa usten duzu. Ibai, osbaldakizu orain erdi urdina, erdi horia dagoen atea edozein norabidetik ireki daitekeenik? Zein? Bestaldetik irekitzen dena? Berez bestaldetik ireki arte ez da desblokeatzen. Behan, ezkerrean, baser... Ondo daki ilargik. Ondo ezautzen hau, Venga, bintzat huek hori dugu inventarion. Bakarra, baina... Igual bertan daola, zera, jongo naiz.
Jos! Bertan gaude eta... Zea, gongo naiz. Me caben Dios. Ostia, gaur ez dut jarri fokua. Oinero intzait eta aztu intzait piztea. Ja, bueno, ikusten azu ez. Beste lehen para hauket hor da. Ba... Hortik ze, bide hortatik naiz momentik. Hori edon ate hori irekitza guko edo honezkeo. Ba, hemen ongea. Hemen. Bantxe torren izartik, bai. Ondo, tasio. Guazen. Tutu erako giltza. Den kirtena. Posterra. Arar. Erabilera anitzeko konponketa langile replika. Ara. Ostia, leku igabe oina. Bueno, guazen leku bila. Guazen leku bila... Ate ireki duzu. Vale. Vale, alde bakarretik irekitzean ate horiek. Nora goaz. Mendik. Oso ondo... Vale. Tutu giltzaren kirtena. Giltza unibertsalaren kirtena. Tutu erako mudurrak txertatzeko aukerarekin. Hori gainen eukitza interesantea da. Konpontzea da baki ere bai. Hau ez, hau fuera. Pistola eta eskopeta. Zenbat bala uzket? 6 da eskopetak 2. Ja. Kartutxok mendare 3. Zer zerbait utzen berko dugu, ez? Venga, pistola utzikoet. Bela, juego. Edo... Ez da gitz esan. 2 eta 3 bost bala uzko eskopetan. Moldoko, ega. Ega. Beldurozko jokoak argi gutxirekin hobeto. Ba, irekitzen da. Pistola, eskopeta uzten baduzu, balak ere utzi behintzat. Bai, errazoi, baina ez eskopeta gini joa, venga. Gustatu bintzait eskopeta eta... Ondo egin dute hartu ditzakezun objektuak kolore nabarmenak edukitzea intrusiboa izan barik. Vale, beraz, beko pixura goaz. Ostia! Nun utziet gauza bat hartu gabe? Kauen dioro, nun utziet gauza bat hartu gabe? Behan, eskailerak gero igotzerakoan? Hutsaren giltza.
Hemen zan, ez da? Giltza hutsa hartu duzu? Bai! Bale, giltza hutsa dugu da hor ordena hori batekin, ba giltza sortu ekegula esango nuke. Ah! Me cabe en Dios! Ah! Kakazarra. Giltza hutsa. Nik ez ustu hartu dut. Gordatzeko, ondo. Eta kutsa ere, bai. Eta hau zer da? Bai. Ikuskatze gelako giltza, oire bai. Ostia, baina, gauza asko da eta oso leku gutxi do, ez? Giltza hutsa, tutuberako giltzaren kirtenare utzen berkot. Momentuz. Hau zer da? Ikuskatze gelako giltza. Zintzen ikuskatze gela? Ja da ikusi dugu. Lio, lio. Goian. Neu ikaratu naiz. Bai, sustako matitu, sustako matitu. Eta ez du ematen hainbestako susto eman berdunik, baina eman iteitu gero. Zer du deu? Amaikak, baina nik ez daukat presek gaur. Aukeratu duzu noizbait jarraitu gorde gabe. Ez. Vale, konponketa adabaki bat hartu berko nuke. Garbi dago. Ez, pixka dosti hautan hau, ez? Bai. Konpontze adabakia, erabili. Beste zerbait baltzen gela hontan. Sendatzako spray bat nonbaiten utzi duzu lehen. Kutxan gordeet, ez? Edo hartzako neuken da neuken lekuik. Giltza zegoen lekuan? Hemen? Ez. Gorria zen, estanteria baten zegoen. Jesus. Lio hau, Hau, menez. Bai, kirtena zegoen lekuan. Hemen etzala esango nuke. Ez, hau asirako gela da. Hemen egon txangea. Bazen aurrea. Ostia, hemen naizeon. Ostia. Bideokasetea hartu, venga gauza gehiago. Venga gauza gehiago. ¡Ah! ¡Me cabe en Dios! ¡Me cabe en Dios! Encerrona. Oi sustua. Arak ezagutzeko unea. Buah. Kirtena goiko solairoan zegoen. Ba ez, ufa. P14 langileentzako kexa imprimakia. Kexa imprimakiaren betetze data. Kexatu den unitatea. Estatusa pertsonala, departamentua medikuntza. Kexa eragin duten unitateen protector ID osoak. Arar dia horiek. Gertakarien data ordua, 1 euro. Gertakarien kokalekua, medikuntza egala. Deskribapena, elfek etengabe erabiltzen du nire giltza. 10 milimetroko tutuerako muturra galduz. Beheko solairuko haizebidea ez konpontzeagatik herrieta egin didate, baina ez dut haizebidearen estalkia askatu
10 milimetroko tutuberako muturra gabe. Ezin dut, eizebidearen estalkia askatu, tutuberako muturra gabe. Badakit nahita egiten duela. Vale, muturrari baukeu. Baina hemen ez daukeu, zean utziat. Beste kaja hostia hortan utziat. Eta hauen bidean, sorpresa daude. Ufa. Kirtena daukazu muturra faltan. Vale, bai dena den kirtena han utziet. Bai, gaina muturra falta. Eta bideokasete reproduzitzaile batean, bideokasete guapo hori ikusiko dugu. Guapo dago, Mila eskertutu 10 milimetrokoa dela zehazteagatik replika jauna. Kirtena zuen. Bueno, oain hostias. Hostia, atera iteia ez? Gauza daude. Me cago en Dios. Lekuik ez. Desastre. Behar detena falta baina, a ver. Bueno. Joder. Oso eroak itxarrartu duzu egin korrika. Double kill. Rekargatu eskopeta. Ea lekua egiten duzun. Joko honetan dena zehatzmeaz dago, robotak direla. Badale txokorri. Aholku bat, ateatera gerturatu eta isagorria agertzen bada, ez saiatu irekitzen ezin da ireki. Egia. Bai, beti horri biltzen naiz. Zaraila akastuna. Gertura duta bakarrik mapan gorriz markatzen da. Ados. Vale, bueno, mentxe daukeu hau. Eta inberdetena da. Giltza hutsa, utzi montuz. Ikuskatzekelako giltza utzi montuz. Bueno, giltza bazpare hartu ngot. Eta zema guak utzitut, 3. Hau hartu merko dugu ez? Giltzaren kirtena edo, mutura falta. Igual mutura euki arte... ez eta hartuko dengoz, venga. Hostia, imenta joken pasen dia, Ni kritikatara gehitzen naiz. Vale, munizio hartu dugu. Honekin ezingo dugu zerrin, ezta? Kirtenakin. Muturdun giltza bat behar dut. Hori aurkitu merko dugu, hor nonbait. Eta hor, faltan objektu hartu. Bai. 12 milimetrokoa, baina pistola falta dugu hortako, ez? Osa, daukun pistola 10 milimetrokoa, ez? Hemen ez dago zer, gehiago... ¡Ay! ¡Me cabe en Dios! Venga, berriz horrea. Ibai oso bronka botakoit. Joder. Bai, hori ere beti zaindu behar da. Gertu dut bakarrik mapan gorriz markatzen da. Ikusten empty slope daukazu orain, eskopetaren balengatik.
Lasai, momentu estresante horietan normala da dena gaizki egitea. Bai. Adabakia. Adabakia, ospraia oso zerko dugu baina. Kabezotz. Komuntze spraia, argazkia. Adabakik gaztaten ditut, ez, badauketa adabakia, joder. Erabili. Oraindik ez zara hil. Gorde 12 milimetroko balak. Arrazoi. Azkeneko adabakia. Bueno, spraitxo batzu dauzketu hendik, lasai... Vale. Nora goaz. Horrate bat ez dut probatu hendik. Posible alda. Vale, giltza bat dauket gela batekoa. Eta ez dakik gela hori nondoan, goiko pixu nengoa, noski, guazen goiko pixura. Kirtena lortu duzun lekura. Janez, batzen nun lortu duten kirtena. Zue gotzaten nuntzan? Bertan sendatzeko mogida bat zegoen eta beharko duzu. Hemen etzan. Txoina. Hemen... Irutzei dor pasaintzeik elatzeaka, baina ez. Jak! Hemen ekaitzak esatezuna. Zeo ze gehiago? Konponketa langile replika, ara... Jarraitu gora orain. Oain dauketena da. Giltza hutsa, eta giltza hutsakin ordenauren zozein lehik, Hori bai. Hemen, izan edo, no ze? Ikuskatzegelako giltza erabili duzu. Oso ondo. Autoinjektore hartu, bai mesedez. Ez da gizertako da, noina. Tutuerako muturra! Bai! Gogortze bizkorreko eraikuntza aparra. Ze esatea zuet, txak, eskuliburua irakurri. Insulina. Jarraitu gara orain, ez? Mukik endo. Errazionamendu plana berriro aldatu denez, gogortze bizkorreko konpontze esprai gutxi dauzkagu. Baina badirudi espraia gerok egin dezakegula. Egin dezakegula K koagulatzailea eta PU apar edatzailea arrunta kombinatuz. Ez dut ulertzen hori. Espraia gerok egin dezakegula.
Gerorrek bezala, ez? Gerok guk. Vale. Enun ez hautzen forma hortan, osea, gerorrek, bai, gerorrek. Gerorrek antzadenez gaizki dago. No jodas, bitu ze disgusto eman diazune, oantxe gaioz, bire bilenintzen. Gerorrek gaizki dagoela? Ostia, tarteka disgusto batzuk matizkigu, euskaltzain diatik. Ba, jarraitu gora orain, ez insulina, eskuliburu irakurri. Oialeko zapia, gizon zaharren modura. Bai, noski, beti. Noski. Gizon zaharrak gauza honako zituen. Eta, bueno, nik gizon zaharren modura, ez, nik gizon zaharra naiz. Espiritu aldetek. Txirriporro. Gerorrak antzan ez gaizki dago, begire bilen nintzen. Gipuzkera zondo, uste dut. Jaja. Mukiak ez erakutsi mesedez. Vale, venga, ba. Errazionamendu plana berriro aldatu denez. Hau da nahi irakurri, ez bai. Vale, irudizparia gero gehin dezakegula K koagulatzailea eta PU aparredatzailea arrunta kombinatuz. Ez da jatorrizkoa, beste, logurea sartzen ez aia behan du da. Ez da jatorrizkoa beste edatuko. Ez da jatorrizkoa, Joseus, ez da jatorrizkoa beste edatuko. Baina berehala gogortuko da eta lotura sendoa eratuko du. Presazko konponketa baten beharra baduzu baliagarria delarik. Ostia, atze eman diot. Replikentzako konpontze adabaki arruntak, ostia, logori da. Bukatu emarko, eta hemen hau zabalka ibiltzea, gogorra da. Replikentzako konpontze adabaki arruntak erabil ditzakezu. K koagulatzaile iturri erraza direnez, eta konpontze spray arruntekin kombinatu. No jodas. Kombinatu? Osa, kombinatu zesan nahi du. Batzutan bat hartu eta beste hartu, edo inventarion kombinatu bi gauzak. A ber, hemen kontua adabakiek sendatzen zaituztela, baina denbora behar dute. Gogortze bizkorreko mukiak. Sprayek berehala. Eta azaltzen dizute adabakiak gehi spray gorria kombinatuta spray urdina lor dezakezula. Vale. Inventarioan kombinatu. Belar berdea eta belar gorria kombinatu. Kombinatu, txo. Hartuko nuke bantxa kombinatu bat. Jaja. Ba, oso ondo. Ondo goaz, erki. Replika esku horria. Erabiltzaileentzako informazioa. Replikentzako zirkulazio estimulatzailea. Injekzio likidoa autoinjektorean. Osagai aktiboa. Eta hau zer da? Biziki eraginkorra replikek soilik erabiltzako. Zirkulazio estimulatzaile bat. Noiz hartu behar da. Soluzio esterila da. Larrialdeko injekzioetarako autoinjekzio luma baten datorrena. Berehalako eragina dauka replikaren zirkulazio sisteman. Sistemaren osasuna berrezarriz. Belaunalditik aurrerako replika gorputz egituretan sistemaren hutsegite kritikoa ekiditeko egina dago. Vale, hau da botika fuertena, ez? Emateunez. Autoinjektorea zuzena erabil daiteke inventario pantailatik. Autoinjektorea tresna artekan ekipatzeko aukera ere baduzu inventario pantailan. Mugitu bitartean ere zuzenean erabiltzeko. Autoinjektorea mugitu bitartean erabiltzeko mantendu LB sakatuta injekzio hartu bitarteko tarte osoan zehar. Vale. Tresna artekan ekipatori duzunean automatikoki aktibatuko da replika sistemak bestela huts egingo lukeen uneetan.
sistemaren utxegitea ekidinez eta sistema partzialki berrezarriz. Vale. Sistemaren utxegitea horrela ekidin ondoren, berehala osasun arreta jasotzea gomendatzen da. Oso ondo. Ostia, bukate berkot zuzeneko, ze kriston logure hauket. Vale. Bueno, chat, ze esatea zuen. Ez removidua. Suposatzen dut, baina Resident Evil ez dut kontrolatzen. Lehen hartu duzuna, intsulina esan duzuena. Laburpena, autoinjektorea aktibatzen baduzu, zorre bilatzaileak bezala, hiltzera zoazenean berpizten zaitu. Vale, guai. Ba, ekipatu inberko nuke igual, ez? Aktibatu inberko nuke igual, ez? Ekipatu. Jak! Vale, oza, honek iteun bakarra da beste botika autokonsumitu bezala, ez? Ez du... Beak ez du... Edo bea ja botika bada. Erdilo nabia, bukatzen hasi berko nuke. Vale, ingoet zea. Joder, venga. Eta ateagoak ze? Probatu ditu. Hostia, hau berria da, me cago en Dios. Inspect. Ala, zer da hau? Bueno, zer da hau? Lo. Zer da hau? Hainbat objektu ikusitzak kristalaz bestaldean, itxaizpien aparatupean. Bera botika bada, baina automatikoki aplikatzen zaizu hiltzera zoazenean. Ados. Ibaios. Ados. Orain konturatu nahi, sendai pilo bat daude solairu hontan lehen arreta solairua delako. Vale, hostia, egi da, detalle ona. Sinalizako eskuliburuak gogorrak dira gauerako. Bai, eskeolako detalle mordoa dituzte. Dean giltz bat dago. Dean! Bai, kontuatu naz. Baina... Osea, hor dauden gauzak ikustea pantailan, ez? Eta hor giltza hori berreskuratzea litzake kontua. Baina ez du hortako aukeraik ematen. Bueno, asunto hau deskubritzeko. Eta ingoetena da... Bueno, behiratu hemen zer dagoen, azteko. Oh, gaizto badago, me cago en sos. Oh.
Ostia. Kakazarra. Ostia! Oso ondo indeti ez, Tarri, aio. Bulla, Messi! Baina orain tresna dukazu, ventilaziotik sartu zaitezke. Egi da. Bai, ez nuen espero lortuko zenuenik. Ez zuen, ematen hortik ateko nintzanik, Ezkerrak etzen mairik traban. Vale. Inaiko nuken gauza bada. Giltza utxakin. Giltza utxa hartu. Eta hemen, beste ordenagailu hortan, giltza utxa sartu. Eta hori hor zertako dan. Giltza utxa erabili duzu. Definitu patroia. Imprimatu patroia. Ostia, ontako zoze informazioa falta dugu. Eta hoin ze giltza hor gehatzea? Bueno, informazioa falta dugu hortako. Igual paper hartan zeona eta irratiakin y tal. Beno, oraindik ez duzu tresnen pieza kombinatu, baina patroia ez dakizu oraindik. Erroteriak biraka. Beno, utzi hori gerorako, tresnatxo, hor dago gakoa orain. Bai, arrazoi. Beraz, hemen beharrezko ez dian gauzak utzi, momentuz, adidez konpontze spraia, munizioa, tutuerako muturra hartu inbar deu, eta hemen azpitik hartuko deu bere laguna, tutuerako giltzaren kirtena. Oain, bi gazte hauek kombinatu, eta giltza dugu. Vale, eta giltza horrekin, pantalla gordeko dugu, giltza horrekin, joan behar dugu, ventiladore hori zeon lekura, elevator control, ostia hori nuntzan? Nuntzan hori... Solairu hontan zan, ez? Ez zan solairu hontan, ez? Bean ezkerretara, ez da? Kutsa gorriak bezala mapan markatzen da. Bekoan, ez da? Beko solairun? Eske helioa dauket ja. Bai, karo, beko solairun zan. Gotorrak mapa ikus dezakezu. Gutxa gotorrak bezala. Sorere aldatzeko aukera dago. Bent, bai, hor. Hauetako batean, horko hori altxatuko da eta zelako parreak. Kontuz hemen. Guazen azkar. Hemen dago bent. Bueno, xo, Ufa. Etorrit.
Bai. Hor giltza badago. Jak. Airearen giltza hartu, bai. Vale, airearen giltza gurea da. Eta pixkana, ba, geota giltza gehi dauzkeu. Guatzen hemendik azkar. Eskerrak ez dituen atek zeharkatzen, Vale, nola dago asuntoa? Airearen giltza... Ba, bueno, ingotena giltza hori sartu. Giltza hori sartuko dugu bere lekun. Etzan hemen. Airearen giltza. Joa, berriz azkena asmo dut, Airearen giltza gaili, bai. Sondo. Vale. Geota giltza gehi orduan datoki gutxigo. Ez, gero ja giltza guztezunen ja ez dizu okupatzen lekuik inventarion. Hemen nik ez da giltza matutzi ez. Bideokasete haukeu, hori hor nun ikuste deun. Jo, hemen berko luke ez. Zia, bideokasetea nun nengoa ikusteko. Bueno, nik uste gaurkoz nahiko indeula, ze ordu da. Maika terdik, bai, nahiko indeu gaurkoz lagunok. Gainidatzi gordetako datuak. Eta maitutzat. Begiratu gelen izenak, oraindik gela asko dauzkazu aztertzeko. Vale, ados. Oso ondo gaz lagunok. Ba, hostia, tonto ja denboa pixka ba makit, Hirugarren saioa gaur, ba, igual 5 ordu, Honezkeo 5 ordu, bai. Bueno, lagunok, ba, eskarrik asko horri izateatik, beste behin ere, ia Twitchen norbait egon kasualidadez, dut uste ezta. Joder, kaldu iten ez Twitcheko aplikazioa, Ba, ondo zabiltza. Ez daukat inor Twitchen zuzenen. Eta, bueno, zuri zuzeneko bikain honeatik, zuei bideokasetan batean ezkontza zegoen grabatua beste batek Digimon grabatu zuen arte gainean. Hori da signalezeko trama nagusia. Earki lagunok, ba, hause izan da gaurkoa, eta beste baten jarraituko dugu. Eta bueno, beste gabe, eskarrik asko horreoteatik, hainbeste zuzenekotan ja. Ibaioz, norbait, ekaitza, ilargi, eta bar, eta plazerra da, hola jokatzea, zuekin txaten, eta komentario graxoxokin, aholkuak, lo otro, piztona. Dale, txo, eta zio, hurrengo arte, bai, ekaitza,
Urrengo arte lagunok jarraituko dugu eta YouTube eta PeerTube eta barretako ikusentzule ere, agur bero bat eta izan untxa. Laster arte.